Gabon, Ilazki. Gabon. Aizu, bidea, noski, aipatu behar daukaguta. Murgildu gara Euskaraldian. Bai. Antza, hizkuntza normalizazioan eta urratxe gehiago eman eta hori guztia. Baina bikote harremanetan ere, rol horiek ondo mendatoz. Alegia, bikote batek ondo funtziona dezan, batek behar du izan aho bizi eta besteak belarri prest. Bikote profesionaletan ere bai. Bai. Kasu hontan, zein da zein? Bizek dana. Polimaitasunean sinisten dugu. Bai. Noski, duzela gure lehiakideak. Pasa, arrura bezez. Bai. Denetik egin dugu. Joan eta Aner, Irati eta Maren, Antxon eta Nestor. Bai. Gehiagin izatek esatea bat, etengabe belarri prest da bilela bestea batzutan hau bizi. Denetik egiten dugu. Noski, Joan eta Aner, zuek pentsatu duzu hori? Bikote honetan, norden hau biziagoa, belarri prestagoa? Ni pentsatu apurretan erik, Danatik bai, ez da. Hala behar du, Mi luze honak, jakin behar du hitz egiten bezala xe entzuten, ere? Bai. Oso ondo? Mi luze honak zaretezuek, zanazarik ez dago. 11. saioa gurean, 3.700 euro, bizi-bizi, pilatuta. Zein dugu diruarekin, Aner? Bidaitxo bat pentsegu, hori, zegoen zen betiro aztegun. Bidaia eta Baskarie, Honekin ja, plan batzuk egiteko. Bai, zozetxo bat dago. Bidaia nora? Momentuz, dagoenarekin? Izitez japonera zan, joan edabilta biltzean TikTokak, Filipinetara joateko. Uau! Eta, ber. Ez que urtetan da apurren merke hau. Bai? Bai. Baina informazio iturria da TikTok, zan duzu? Bai. Vale. Joan behar dugu, TikTokek ala esan duelako. Paragon egin TikTokek esaten denari beti, noski. Filipinetara, Joane? Bai. Bale. Bai. Oso ondo. Ze izango dago eta laborduko bidaia bat, igual. Ezagik, ba? Dinot. Ze ikasi duzu TikToken, Filipinei buruz? 1.300 euron gaitik, ez da ititen daben aste bete edo bi edo lan. Begira? Tifoi eta hauze, Hori TikToken ez da jertzen. Gu TikTokera joago gara eta listo. Gainontzean ondo, Joane? Aloso. Aloso? Bai. Eta hori da? Chill. Osa, ez txarto, ez oso ondo, baina... Begira, aloso, nuen ez dauz, Orain gaztek chill beharrean esan aloso, orduan. Bale, ez gaude bereziki horrela ezkarasiko txupinazoa botatzen ere. Oso gaizki ere, ez gaude aloso. Oso ondo. Euskaraldiarekin batekin da, hitz berri baterik ez egon gaur. Animo bikote zorte hon, Eskerrik asko. Irati Maren zen moduz? Ondo. Ondo? Bueno, bigarren saioa, Irati eta gaur supergogotxu. Bai, guztat horreka. Zer da saia, lehenengo edo bigarrena? Azteko behintzat. Lehenengoa... Lehena pixka gehiago kostatzea. Oduritasun gehiago. Eta alere gustora aritu zineten, bere. Lehenengo Maren, bai, ja bigarrenien, lehenengoko pasata badakizu, pasatu alduzula, eta ja finala nahizule, eta ja beste helburu batzuk. Claro, bai. Ondo. Beste goze bat. Ondo, bagoratuko, Irati ze ikasten? Ingenieritza, diseño industriala, hola labur esan da. Eta luze esan da? Industria diseinuko eta garapeneko ingenieritza. Babitu. Hori guztia, Ikaskidiek. Bai. Ikaskidiek bizek, eta momentuz, bueno, posik. Klasean zer zarete, hau bizi edo belarri prest? Piskata hogiz igual. Bai, azkeneko jara... Oriona da miluzerako. Ona, uri komeni, bai. Bueno, Irati Maren, ia gaur rederto da zen gauzak. Ongi torri? Torteon, eta gurean, bueltan, Erne, baten bintzat. Antxon eta Nestor, Gabon. Zer mozikote? Ondo. Ondo? Bai. Antxon, bueltan, ze aurreko miluzeren aldi hartan, izan zinen? Bai, ala izan ditzea, ondela 15 urte izango dira gutxinez. Duela 15 urte. Arrakastatxu? Bai, ondo juntzan, eta... Ze, zakuren bat eraman da? Bai, zakua potolo xamarra gaina, eta... Gogoan duzu, kopuruak? Gogoan dudan, 24.000 euro izango zian. Ondo gastatuta? Ondo gastatuta, oie juntzian. Pentsa ez, orain arte bizizan naiz diru horrekin, eta orain nahi dut... Hori da. Beste pixka bat irabazi, ezta? Zue lagunak? Bai, lagunak. Nestor, non ezagutu genuen elkar? Baigorrin, Nafarroaren eguna. Ostras, egun bikaina, Plan hona izaten da. Jendea ezagutzeko, tartea? Merezidu. Baina egia da elementu komun gehiago ere badirela, zuen artean? Baita ere, bai. Musika kontuak, Antxon, konta iguzu? Bai, justu biok txeloa jotzen dugu, eta horre hasi ginen hitz egiten horri buruz, eta... Ez talako oso iku, Ez. Kasu honetan da, biok lontxeloa jotzen dugu. Bueno, bargalo ez, esan? Ez hori, justu hori daukagu komunean, eta musika gustatzen zaigu, eta... Ondo, Nestor, zu gainera, ez dakit lanbide ere baduzu, baina goi mailako ikasketak egin, eta...
Izan ikasi nuen kontserbatorioan, bai. Non? Iruñeiko kontserbatorioan. Bale, oso, no? Eta egun, orkestraren batean, irakasle, zertan? Ibiltzen naiz orkestratxo batean, baina amateur, hola pixkat mantentzeko, eta gero irakaskuntzan, baina... Baina ez biolontxola irakasten? Ez, biolontxola ez. Txirularekin, eta bueno, nerabekin. Ondo. Ondo, beste txirula batzuk hor, bai. Antxon, ze intentzio? Miluzera? Bai, bueno, lehenengo programa mintzatea gainditzen dugu, eta hortik aurrera datorrena. Eta aurreko hartan izan dago sentsazioek eta berreskuratzen baditugu, bikain. Itxura txarrik ez du? Ongi etorri. Bai. Zorte hon? Zakuan. Zakuan. Venga, Japonia iristen gara. Filipinetara. Bai, ezta? Zakuan miluzet, 8.000, 350 euro. Bai. Violontxelo bat Violontxelo bat ona, asko garrestia bai. Garesti. Bai. Zurean Nestor zema balio duen esan nahi duzu? Ez zin. Ba, ez bada ez. Hortxe autoan utzita daukat eta... 8.000 baino gehiago? Bai, ez da. Denetik dago. Asko gehiago nahi zen ez Horrekin gero. arkua, justo. Vale. Parekorik ez duena da, eta ezin da dirutan neurtu, gure publikoa, Aita Larramendik Gaztelako lagunak amainik. Luzier honenak ere ezin ditu alako sortu. Ikain. Balanien hartuko gara. Antxon, Nestor, lehenengo notak zeuek baratuko dituzu, Zeuentzat, ikusi makusi potokumeak edo tribaren berbak? Potokumeak. Ondo. Ondo? Joan eta ner, Triboren berbak. tribaren berbekin. Ikusi makusi irati eta maren entzat. Ederto. Ba, Tora joan gai. ner, tribaren berbak, azteko, ondo? Bueno, bai. Bai, tablo osatzeko prest. Aloso. Bai. Hilabeteak, joan ner, taula hementxe, denpora. Bai. Urtarrila, Izotzila. aintzioan. Izotzila. Maiatza, eugin. Loraila. Otsaila, anuen. Sotzila. Martxoa, esteribarren. Agorra. Urtarrila, Izotzila, maiatza, eugin. loraia, Otsaila, anuen. zotzila, Martxoa, esteribarren. agorra, Urtarrila, Izotzila. maiatza, eugin. Loraia. Otsaila, Sotzila. martxoa. Garagarrila. Urtarrila, izotzila, maiatza. loraia, Otsaila, zotzila, martxoa. epaila, Abuztua, eugin. garagarria, Urtarrila, Izotzila. maiatza. Epaia. Urtarrila, izotzila, maiatza. loraia, Otsaila, zotzila, Hirugarren hori ere sartu da. ondo. Egia da garai batean, ez da, gehiago erabiltzen ziren horrelakoak, baina, bueno, Ondo, heldu diegu ondo. batzuei. Hirurekin 30 puntu bikote. Ondo. Irati maren, begiak ondo zorroztuta. Elizabeth Bigarrena, Tutankamon, Nelson Mandela, Salvador Dali, Ama Teresa, Indira Gandhi, Taylor Swift eta Elton John. Demora irati. Taylor Swift, Zazpi. bai. Elton John, 8. Tutankamon, Lau. Salvador Dali, Maren, Lau. Elizabeth Bigarrena, 2. Ama Teresa, Bat. Indira Gandhi, Maren, 6. Nelson Mandela, 3. Taylor Swift, 7. Elton John, 8. Tutankamon, 2. Salvador Dali, Lau. Elizabeth Bigarrena, Bat. eta... Ama Teresa? Bost. Aupa! Ondo! Ondo, ederto. Dana, keun punto Bikain. okazuek. Antxon, Nestor, biolontxola ez dakit, baina bertso eder batzuk, txirritatxok, prestatzen dizkigu. Doinu hasikiera, Ja. ondo manda, Gogoz, heldu di Euskaraldiari berape. Zuen oinak hitzak. Antxon, zaubazita. Lehen hitza euskaraz, Egiten. aho bizi, Onena. eta hitzak euskaraz, Jasotzen. belarri prest da, Trebena. urte osoan gabiltza, Lantzen. gure hizkuntzan,
Sormena. Erakutsi dezagun, Batera. badaukagula, Almena. Bueno. zudendo, Hani txili gainera, bai. Neutraltasuna. Bai, Zoragarri. Zeitxura, bikote? Oira, biak atzezerik, Irura bai puntu. Bai, alderantziz ziren, ez da? Oso ondo. Antxo, gainera zuk Euskaraldia ipatu dugu, Pasaiako udalean, tankerako funtzioa gero. Hori da. Hortan aritzen naiz, Euskara saien egiten den lan, hizkuntza normalizatzaile bezala, eta Euskaraldiaren antolakuntzan ere bagabiltza. Eta zeitxura? Bueno, ondo, bai beharrezkoa da, ez, eskatu hizkuntza ohiturak aldatzeko, euskaraz gehiagorekin eta gehiagotan egiteko. Orduan, ez beharrezkoa eta... Eta ondo ari gara gainera. Ondo ari gara gainera. Basegi ezagun hortan. bai, bada ederra, azkain, identifikatzi edalako, bai, honek badaki, honek ez dakit. Zertan aritu gara baina arte, ez da? Listo, Noski. ondo. Jone, Aner, zuek imintziotan, aho biziak oso, Itzel. Bueno, aho biziak ez kasu honetan, ahoa itxita, baina imintzioak egin bizi, iratitamaren bestaldean. Esku, Esku bizi. bizi. Bueno, kontuz horrekin ere, lehenbiziko erronda, vale. eta zilanean, denbora. Traktoria, ambulantzia. Helikopterua. Ondo, ambulantzia. Txapela. Hor. Irakurri. Hau, Aner. Irakurri mapa. Ez? Bestera batera, Aner. Zer da? Iztegia. Bai, zu? Horriak pas. Zu. Hor. Illa. Jesus. Biblia. Bai, ondo. Noski ba. Etxe bat, karratu bat, kaja bat. Delivery banatzailea... Dendaria. Denda. Kioskoa. Non gaude? Txutxe denda... Ez. Adira zibikote. Taberna, denda. Lurretik Kioskoa, ez da? Zer? Azoka. Bai. Azoka... Bat da. Erosten. Azoka saltzailea. Eta? Eta eroslea... Bai, oso ondo. coach lanetan ondo. Hemen ezin neutraltasunari ezin jautsi, Ez, bai, ondo, erakutsi, azken segunduan, danak 60 puntu. Artefakturako eta Biblia, eskatu dizute? Artefakturako Biblia oso elkarrizketa politxe izango zan. Nori, Bibliaren itzulpen bat, itzulpen egin duenari. Bale, uste nuen sortzaileari berari. Mobidik nori itzulpen egin duenari. Ados. Ari zara? Biblia? Jakutzen? Ez. Ez. Lana hori, Ez, bai, Hortxe proposamena, elkarrizketarako zoragarria. Begira. Ari mutur asko eta historia asko bai behintzat. Pentsa. Zuek irakurri duzue? Biblia osoik ez. Ez. Atalka, gazteak. Pasarte batzuk. Netflixen kulturarekin. Atalik onenak irakurri da Ez, nik kristau eskolako izena zoze letra. Tokatu zaigu. Bueno, ea norbaiten laguntzen duen imintziotan ere, iratibaren hartu lekua, Antxonetan Nestor bestaldean. Gero kontako txutik gauze bat. Epa. Itzulpen nahi dagokien, ez? Bueno. Bitartean, demora. Buruko mina... Zukarra. Oso ondo. Ordaindu. Txartela. Ordaintzaile faktura. Faktura, bikain. Txirrendularia eta animatzen. Turra. Bai. Azkar. Bikain. Oso azkar ere. Ederto. Biblia lagun izan dugu, ezakit? Zer diozu? Abitu kontako txutie. Zuk dinozu, ama Virginie, Maria. Bai. Virginia. Itzulpen txar bata. Adibidez, euskeraz, makala. Makala, ez da makala, ze ona. Edo makala, moteltxue. Ze adierazten duen izan Eta orduan hitzak, hartzen ezta? zuzuk makala ona danien txarra jarri. Oh. Orduan Virginia da itzulpen txar bat. Kontuz. Kasela izan, osea, Virginie. 60 puntu! Usoa, desegiter. Egia erantzuna beti duzela hartarako, Ez etorri zen uso bat. Kontuz itzulpenekin. Ia usoak puntu batzuk landatzen dituen hemen. Antxon Nestor hartu lekua, Jonetan erbestaldean. Hiruan erronda, oraingoz oso ondo talde guztiak. Zarete gutxiago izango, ez da? Ez. Guazen ba, denbora. Gidaria? Bueno, Kotxe apurtu. bai, autoistripa. Bai. auto matxuratu. Botaka. Ez? Nauseak. Ez? Ta? Jan... betekada. Zer dori? Zer da? Botaka. Hau petxa. Bai, korroska da, bai. Toreroa eta sesena. Bai, eta? Sesenak jo toreroari. Zegin du. Adarra sartu.
Toreroak, arrapau. Arrapau, ondo. Zu bakizu? Zer? Korroskadak eta... Justo korroskadi bai. Zegero ez dakit ezer reitzen. Ja. Osea, ez dakit... Ja. Justo korroskadi Hori bai. Bueno. Zuk bakizu? Tarteka lagungarria, hori... Bakizu? Ni bakit. Orain ez dugu egingo, Ez, bai. Edo? Zuzen daia zer dio? Ez dago beharrik. Bueno. Ondo, bikain, danak, 60 aukazuet. Zoragarri. Zuk ez zuela bakitzen. Zure irudia zeuk. Zuzendari, zezamatzu zuzendari zeuk. Ni naiz... Zuzendari, da bainatzun bai egin. Txotxongiloa naiz, ilazki. Txotxongiloa zara? Euskararen alde, Euskal Herritzea gaitxik. Euskal Herritzea gaitxik edo zer. Hori bai. Korroskadak ere bai. Bai, zeure buru bai. Bai, Ia ba, eroglifikoak. Ondo. Bizitzako... Lekzioaren ostean, bai. Joan, Aner. Eroglia zuetaz maiten minduta dagoela. Entzun dut, aprobetxatu. Ona dira, bai. Lehenengo eroglifikoaren para. Goiztean garbitu dut. Xerralo. Okela, logela. Bai. Lo, okela, zati hori, lo, okela, eta ka, eta ge ordezkatu, logela. Zer rutina daukagu, garbiketari dagokien ez eta? Guteko banatute pisuen eta batzutan aiztuiten jata, baina... Bai. Txandak, antolatu dituzue? Ja, antolatzea erraza da, gero... Bai, norbere logela norberak. Bai, hori bai. Hori bai. Ta? Txukun dago? Bueno, segun egune. Bueno. Zer? Niko bea... Botei lotxa pizkaran, ja, ez dute egunero egiten. Botei pereza. Bueno. Gero barrio sartzeko. Hor, Ondo? Bada garaia igual ikasteko. Ondo. Bigarren eroglifiko bat, para. Afrikan dago. Nor da hori? Ia, nor da? Hil. Bai. Hilda jainkoa. Hilda bestera batera. Laburtxu hau. Hileta. Ez. Hilda... Ez da norren. Afrikan dago. Hilda atarata igual Melilla. Mel Gibson da. Mel Gibson. Mel Illa. Bueno. Melilla. Lehenengo, bai? Bai. 50 puntu, bikote. Animo. Eroglietoni zerraitik arain lagun. Erogliok plantxatuta dana egiten ditu izarak. Ondo jarri. Zuk ere bai? Nik ez? Bai, berak bai. Orduan miresten dut. Horrelako lagunak behar dira, ez da? Horrelako lagunak behar dut. Ez zure modukuek. Izara plantxatuko izizutenak. Ez, berak. Bereak. Claro. Zureak ez, ale, Claro. Iratimaren, oea ondo eginda. Bai. Nik egunero. Bai, Erdo. Ja lagun. Nik egunean bi aldiz. Ja, lagun Gero garaia. desegin egiteko berriz. Osondo. Ia, eroglifikoak desegin barik. Egita ditugun bai, osatu, lehenengo baten fra. Zenbat urte ditu Anderrek? Bed, Bai. erantzi... Bai. Eragitzi. Bederatzi. Bai, osondo. Mr. Bean, Telepatia, bai, badaku, botereak da. Kontuz. Mr. Beanek ingelesez hitz egiten duenean, nahi duenean. Ordu noeari bet, erantzi, eneken duta eratzi, bederatzi. Ondo. Mr. Beanek ez da bitzen oie. Seguru. Horregatik da nire laguna. Bakoitza ditu bere lagunak. Iratimaren bigarrena den para. Bihar bazkalduko dut. Goya, ama Goya. Osatu. Ama Goya, Ama Goyan. ez. Ama- Bihar bazkalduko dut. Ama Goiaren etxean. Ama Goiare. Ama Goiarenean. Ama Goiare. Ama Goiare... Hartzen? Ama Goiare... Haitu. Ama Goiarekin. Goia batekin. Bukara falta. Ikusi du etxeak eta... Ja, bai. Zelakoak. Amagoiarekin. Hori ez da zuzena? Arbitroa, Amagoiaren bar. etxean... Bueno, baina zuk ez jaramonik egin zuzendariari. Vale, vale. Libre gara, jaski. Zeingo dugu. Vale. Bueno, lehenbiziko bakarri, 50 puntu. Baina nahi dugulako. Antxon eta Nestor, lotuta gauz, ezin lagundu, zeuei. Zaildu dira, eroglifikoak? Zaindu? Zaildu. Ah, Aurreko zaildu. aldi hortatik ona edo? Bueno, pues ja, ez gogorature egiten egia esan, Ja. Eroglio dago orain. Nabarituko da aldea, Bai, eroglio neguazen ikusten du, lehen Ja, beste etzan guazen referentzia batzuk, ikusten, ez? bai, orduen. Bueno. Antxon Nestor, zertean, lehenengo da, denpora.
Bazkalostean hartuko dugu. Pa, Bai, txarana. bai. Ez dira asko zaildu. Nizu haumen izkeran. Pa, txaranga. Jeken dutat? Txarana. Pa, txarana. Begire zau ze txaranga da. Bai, Eta? zagurea, bueno, lasai. Asko dira, Euskal Bai, Herrian, bueno, ze txaranga da Ez hau. dut ezagutu, ez da egin nortzu diren, ez? Ez dut ezagutzen. Bueno, itxura txarrik ez. Zure txarangin izena? Jainekin txaranga bai. Jainekin, ze Jainekin? ona? Ona, etxalo bero bat. Ona! Jainekin txaranga. Ba oso ona. Ia Berminora edo, eramaten dituzuen. Naizuni, Begira, kontratazioa Ondo. zabalik, Anton, Nestor, Jainekin! Bigarren neurliziko denpora. Utzi gela, Tren zatibi, soinua, etxu, bale? ku, na. Txukun. Bai. Trenak txu-txu, zati txu, bi txu, zatituta, Hasi. baten geratzen gara, eta txu, kuna. Ondo. Rolak ondo banatuta. Txukun! Antxon, hau bizi, Nestor Belarri prest. Bitik bi, puntu. Ondo. Prebalio! Orain gu Belarri prest, Eta jo dezatela, mesez, mi luzeko eskuaren tegia garra. Ona! Ganori! Ganoraz! Ondo! Ondo! Aurrera ba, Joanean lehenbiziko eskua. Niri buruzari ote dira, pentsatzen dut beti. Ni. Zenbat milia ditu 10 kilometroko lasterketak. Zenbat milia? 6,2, 9,4, 12,3, 15,1. Lia korrekalari. 6,2. Ondo. Bokala? Zenbatean 10 kilometroan, A ver, 34 inguru. Zer, 10 kilometro 34 minutuan? inguru. Nio, aurrera, jode. Ni kotxin berminetik nik ere bai. Ze hitz, eskutatu dugu, ja goikoa eta arreke zaharra. Ze izen ona, Ja goikoa eta arreke zaharra taldearen bertsio honetan. Ze ona bestia. Besamotzan, eskamotzan, kamotza, belarri motza. Bai? Bai, neskamotza. Jatorrizkoa, ezagutzen duena, badaki. Besamotza. Jo. Nere besamotza. Bikain. Bokala? Iratimaren? Epa! Ba, mordo bat. Askatu nahi duzue? Goiz, horreinik ere. Joanen ze kazetari bihurtu digu cyberpunk pertsonaia, adimentxuk, egia. Mikel Aiestaran, odei ez nagoela Iban Garate edo Igersi gero. Esan bat. Iban Garate. Iban Garate zintxesan ziberpunk adimentxugaz bez. Ez da, adimentxuk esaten du barkatu. Ketan azten da. Ezin ezkarik ez. Iratimaren. Igor Zigero. Errebotea, Antxon eta Nestor. Odei ez nahola. Bai, ez da. Nabarmen. Oso ondo. Bokala? Erik ez dago. Saiatu nahi duzue? Bueno, Joanean entzun. Noski dakienak badaki. Ze telesailena zera da entzun berri duguna? Succession, Big Little Lies, The White Lotus edo Hacks. Little Lies, Ez. Hacks? Bai? Ez da gurusune. Hacks. Hacks? Succession. Succession, ez? The White Lotus.
Bai, bai, bai. Antxon bai etz egiten. Bai, Ona, bai, ona. oso ona sintonia da telesailare, bai. Bokala? I. Niri buruz ari ote dira, berriz ere alegintzeko aukera hemen, bikote? Bai? Bai? Ez, takit. Ba... Txutxumutxuak inguruan, urduritasuna, ziztuan. Ziztuan asmatuta? Klin, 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 klin! Azken segundoan, Kogun, ja! Antxoren da Nestorrentzat. Iota! Ba, bigarren eskua dator, bigarren komodina bandatzen dugun, Iratimaren eskuratzen duzuen. Esan, ez da ezer gertatzen eta. Zeiritan zegoen argazkiko Sutxar, txokolate fabrika. Donostian, Bilbon, Gasteizen edo Baionan. Bai? Baionan. Ergotea? Donostian. Ondo. Ona, Ona. Hori ez da turroia, nahi duzuna. Ba, ona. Karri, karri. Buah, ona. Bokala? O. Iratimaren entzun? Ze taldek egindako kritikari erantzuteko sortu zuen Kaina Kaik 15K kantua? Jofe, Txilmafia, Raimundo el Canastero, La Txama. Jofe. Txilmafia. Ondo. Txilmafia bota eta honek erantzun. Batzutan botatzen dut Twitter faltan, bestatutan ez. Ja, begira. Ulertu nahi duna, ulertu dut Bai, eroski bai, bai. bokala. A. Iratimaren aurrera. Hauetako ze obra egon zen lapurtuta 2 urtez. Venus, Milokoa, Napoleonen koroazioa, Jokonda, Venusen jaiotza. Jokonda? Ba, begire honai, 1911an, ostu sabi, Bai. Esan dut, hau noiz ustu da binien egilentera. Eta gero berrezulatu. 1911an. Bokala, bikote? E. Saiatu edo aurrera. Ba, aurrera. Aurre, aurre. Askatzin ezken. Adimentsu dator, bertxio batekin, ondo entzun. Base kanturen bertsioa egin digu. Adimentsuk, udako egunak dantzalekuan gogoratzen egunon. Udako egunak? Erdian, jolas eginaz gau erdian. Bokala? Hori da. U? Urik ez? Saiakera? Bai. Akatz egitearen onena ondoren onartzea da. Azkar gainera, Fiu. Oso ondo! Gain. Ondo? Komodina! Antxon eta Nestor, bat lortu dugulen, bigarrena lortzeko aukera orain. Ja, ba. Beste askorentzat buruko mina bada ere. Nor izan zen Ptolomeotar dinastiako azken erregina? Kleopatra, Nefertiti, Euridice edo Tais. Kleopatra. Zaila gainbera dator, Bai, za. Egiptoko, Ondo. Kabo. Bokala? A. Entzun? When the saints go marching in, now when the saints go marching in, yes I want. Ze trompeta jole ezagun entzun dugu. Dixie Gillespie, Miles Davis, Chet Baker edo Louis Armstrong. Louis Armstrong. Louis Armstrong. Oso ondo. Zema balizau trompeta batek? Asko be bai? Bueno, 8.000? ez, 3.000 euroan trompeta ona badaukazu. Bai. Torri miluzera? Noski. Musikari bazara? Bokala? I. Eta aurrera? Zein da laku gehien dituen herrialdea? Hungaria, Kanada, Malaysia edo Italia? Kanada. Oh, Kanada. Eta bokala? E.
Bapurtxu etresten hau Trudeaurekin enamorate hona gelako. Ja. Orain beran faltia. Benetan, Bueno. Dela Obama, Trudeau. Maite minak hori du. Bai, aldatu behar da. Bai. Askatu nahi duzue? Edo? Aurrera. Entzun? I love you. Nola du izena? Entzun berri dugun kantuak. Love, love me. Do what you love. Love me do. Life, laugh, love. Love me do. Love me do. Oso ondo. Bokala? Esan duzu helen? Parkatu. Oh. Beste askorentzat buruko mina bada ere. Komodina jokoan. Probatu? Edo azken errondara, Venga, Azken erronda? Bai, erabaki dut. Kosta zait, baina erabaki dut. Ondo. Nola zuen izena lehen ugazun klonatuak? Dolly. Eta Louis Armstrongek? Dolly! Hello, Dolly! Bokala? Bueno. Aurren bizitasuna. Beste askorentzat buruko mina bada ere. Aurren bizitasuna, askoren zoriontasuna. Etxeko txikiak, Bigarren komodina, markagailuak adi danok! 230 puntu gure beteranoek, Jonek eta Nerrek, 250 komodina Iratimaren, Anton Nestor 280 eta biz komodi. Zein da zuzena? Ez dut WhatsApp, Bai. Sare barik, Joanean Ba, Ausart eta Adorez ekingo diegu, lehenengo panelari, zeuek erantzuten hasita, Adorez hiztegiaren arabera, antonimoak dira. Adi, sekena biosfera, hurbil aparte, astiro agudo, egoskor setati, arrai triste, itxi, etxi, berant goiz, zehatz doi, goi be, sekretu ageriko, urri ugari. Antonimo batzuk. Goi, be. Hurbil aparte. Urri ugari. Berant, goiz. Bikain. Astiro agudo. Sekretu ageriko. Sekena biosbera. Bai. Sekena biosbera. Azken erantzun zuzena. Komodina. Oso ondo danok. Arrai triste. 150 puntu. Irati eta Marenen markagailura. Iratimaren zeuek hasiko zarete erantzuten. Bigarren errondan gorri motak dira. Karmin piktorikroa, korala, eskarlata, gorri behasaindarra, granatea, gibela, gorri filipinarra, ziana, algorria, bermilioi txinatarra, bordelea. Granatea. Gorri iluna, bai. Eskarlata. Bordelea. Bordelea. Ardo beltzaren koloreko. Iratimaren, Karmin piktorikoa. Bermilioi txinatarra. Gorri marroi artean. Korala. Ia laranja hau. espanatarako gustatzen da. Bai, Bai. Iratimaren, Gibela. Boi. azken zuzena. Komodina. Gorri Filipinarrari esker. 150 puntu. Anton eta Nestor, ondo. Eta hirugarren errondan, infusio edari motak dira. Anton Nestor, zebuk hasita, kukitxa, belarkara, roibos, matxa, olong, otxo larra, astalikardua, jamtxa, nikotza, asuna, txikori belarra. Roibos. Ezagun honetako hau. Matxa. Te matxa, bai. Txikori belarra. Sorgin belarra ere deitua. Hau amumak daki. Kukitxa. Kitxa. Japoniarra.
Kukitza, Kukitza. Asune. Bai? Puro asune. Bai, infusioan ere hartzen da, bai. Iratimaren. Nikotza. Hau asmotu egin dugu. Antxon, Nestor? Komodina. Olong, txinatar jatorriko tea. Olong. Otzola harra. Sasi arrosa izenarekin ere ezagutua. Bazkena. Jamtxa. Trago ebolako pertsonaia bat. Azkena, Joane Aner. Puro asune, bai. Eda beste aztale. Belarkara. Ai! Ez du asmatua! Aukera barik egon gara ere, markagailuak honela ditugu. 230 punturekin Joane Aner. Iratimaren 540. Antxon eta Nestor. Joane Aner. Saioa aloso hasi dugu ba. Eta bukatu ere. 11. saioa, etxalo bero bat ez. Apatuek. Ze bikotea, ze miluze finak, ze jatorrak. 11. saioa. Onarte 3.700 euro pilatu ditugu. Hortik aurrera, Aner, ze gehiago pilatu dugu miluzen. Zer daukagu esateko? Oso esperientzi polite. Benea, mesi dizien da betorte hona, eta hori. Posik. Nire alboan gehiago. Bueno, intriste martxan. Noski. Hori Anerrek esaten ez bau, Joanek esango duta. Joane, Bikote pozik. erra osatu zui, Joane Aner, ze arratiko izkera erra, Bai, bikain. entzuteko aukeri beuki dugu. Ze final ona jokatu, Bai. aldaketa bikain. Joane Pozik, Bai, oso posik. Eskertuta, Bai, zora garri. oso posik. Joane Aner, zorionak benetan. eskerrik asko! Japoniara, Filipinara, joan behintzat eta gozatu. Eskerrik asko, abizote. Berritasunak, miluzen, Irati Tamaren aurrera egin dugu. Hori za berritasuna. Aurrekoan ere lortu genuen da. Antxon eta Nestor, gaur iritsi. Ondo, egonkor, sendo. Bai, bai. Arrokeriari gabe, bikain. Pozik? Bai, gogotxu, bai. Eta berritasunak, miluzeren aldi hontan ere. Ze aurrekoan Antxon, sokaltirarik etzen. Etzan, olakoik ez. Baina prestatu gara, mentalizatuta gatoz. Bai, etxean pixka bat entxegatu dugu. Vale, oso ondo. Iratimaren, animo, erantzuten zuek lehenak, hartu lekua ba, eta guazen, sokatirara. Denbora, ze euskal lurraldetan dago Leire monasterioa. Gipuzkoa? Nafarroan dago. Ze esan nahi du sayonara hitzak japonieraz. Agur? Agur. Niktofobia baduzu, zer idiozu beldurra? Gauari. Iluntasunari, ze urtarotan izaten dira San Fermin jaiak? Udan. Zein vitaminaren gabeziak eragiten du eskorbutoa? C? Ze, bai. Eta nola deitzen zen Nazio Batuen erakundea haren sorreran? Paso. Nazioen Liga. Ze musika instrumentu jotzen du Josune Arakiztainek? Trikitia. Bai. Trikitia. Eta zein talde armatutako kidei deitzen zitzaien proboak? Paso. Ira. Zenbat kolore ditu Alemaniako banderak? 3. Zein herrialdetako lehen ministroa izan zen Sanna Marin? Finlandia. Oso ondo. Eta esaten denaren arabera, zein herrialdek du gazta mota bat urteko egun bakoitzerako? Idazabal. Frantziak, ze hiritako alkatea da Ana Hidalgo? Donostia. Paris, zein esparru jorratzen du Science aldizkariak? Zientzia. Zientzia. Ze musika talde kaleratu du epelkeriaren kontra diskoa? Zetak. Nakar, zein kategoriatako Nobel saria geratu da gehiagotan banatu gabe? Bakearena. Bakearena. Ze mendetan izan zen Waterlooko batalla? 20. 19. Ze herrialdetan dago Monte Carloko kasinoa? Monte Carlo. Monakon dago. 1978an sortutako zein taldetako abeslaria zen Jello Biafra? Paso. Dead Kennedys, zein da Asiako ibairik luzeena? Janse! Ondo, Donostian kogobernantzan eneko gehiatan nahi Hidalgo. Noski, eta Eta Iria gero, Zabal. urumean sartzen da ikusteko zegarri Bai ba, dauen ure. bai ba. Ederto, eta Irati Tamaren, txaloka eta esaten geure bururi, ze honak, Noski ba.
hemengo veteranoak geu garala zuentik aurrera. Hau Ba, antza, arkuak ondo zorroztuta, etorri dira, Antxon eta Nestor, gure txelistak. Hori bakigu? Izan daiteke, bai. Edo bajen bat, horrela dotore. Hori beti horre, nola ditzen, preludioa, lehenengo zutaren preludioa. Ba, preludio ona, A ber, bai. Ia sinfonia amaiera zer moduzko, baina... Dianan jotzen dugun. Zora, garri, Irabaziko bagenu, saria ere badago. Zenbat, baduzu gogoan, edo? 8.000 eta... Badute go, ez biztatuta, 8.350 euro jokoan aur, nire luze. Andoaingo ere zertia, biolontxeloarekin jotzen. Jakin beharko nuke. Ikasi beharko du. Zakoa irabaliz gero bai. Apa, Andoain, eskerrik asko guztiagatik, Etxeko deialdi haurekin bat egiteko saria kaskarrenarentzat eta zuzen erantzuten duenarentzat. Bueno, Antxon, Nestor, esan dugu Milusen parte hartutakoak. Bai. Zarete? Biak ala biak, bai. Antxon, zu orain, esan zu 15 urte. Bai. Nestor, gogoratzen zu? Atzeko pareko, bai. Hortik. Miluse saga bata, zenien. Eta lehenengo Milusetik ona, zenbat urte pasadie. Karaziko, kalkuloa. Lehenengo sagan parte hartu zen duen? Nik ez da bat ere. Nixik. Ikustezu? Ondo? Jolas egingo dugu. Pelikulekin egingo dugu jolas. Antxon, Nestor. Sagak, datoz? Ondo entzun. Sagako lehen eta azken filmaren estreinaldien artean 40 urte edo gehiago. Igaro dira. Denpora. Mad Max. Ez dakit. Misión Imposible. Ez. Top Gun. Ez dakit, baina ez. Indiana Jones. Bai. Rambo. Ez dakit. Beetlejuice. Jurassic Park. Star Wars. Alien. Terminator. Halloween. Egi ez egingo dugu. Bostakatx. Egin aldaketak. Ondo kalkulatu? Sagako lehen eta azken filmaren estreinaldien artean 40 urte edo gehiago. Lau akatsa. Sei akats, egin aldaketak, azkar. Antxon eta Nestor, urrezko galdera. Hauetako bi, zerrandari begiratu, liburuetan oinarrituta daude denbora. Indiana Jones. Nik Indiana Jones esango nuke, sartu. Sartu? Zemuz? Ez gaizki. Orain ikusiko dugu, gabe. Lehen filmatik, azkenera 40 urte, edo gehiago, asko da 40 urte, Pentsa. 40 urte badako zuie, zuek? Bai, Nik orainik ez. Pasata. Lehenengo sagatik, ez da? Indiana Jones, bai?
Sagak? Bai, bosgarrena eta, oraingoz azkena behintzat, 2023an atera baitzen, lehen filmetik 52 urtera. Oso guapo jarraitzen dau, Indiana Jonesek. Star Wars, bai? 2019koa da azkena, eta distantzia bera, 52 urtera. Halloween, badakigu? Zein dan? Halloween zer dan, bai, baino pelikulari buruz. Pelikuli Halloween ez, Antxon? Bai askoren moan dugu, bai? Michael Myers, hiltzailea. Jamie Lee Curtis? Iruditan, seguru. Halloween Ends 2022an estrenatu zen, lehenengotik 54 urte pasata. Jurassic Park ez ezko ere moan. Jurassic World Dominion 2022an atera zen, lehen filmetik 29 urtera. Top Gun. Zer? Denak izan dira 150an. Ez ezkoan ondo? 2022koa baita Top Gun Maverick pelikula, lehen filmetik 36 urtera estrenatua. Da, Tom Cruise pentsatzen dau, Bai, guapo ez da. dauela. Bueno, ez. Xea puztuta edo. Gero etzu balizon eskiek. Terminator. Beitu hau, irabazten joan da. Bai. Eta semea kontuz, Ez ezko ere moan, Terminator badakigu nor da. Bai, baina zen bat. Horrela ditzen daute, Terminestor. Bai, Zergatik ez dugu galdetuko bada ez da. Ez galdetu ez. Ez ezko ere moan zuzena da? Sagako 6. 2019koa da, lehen filmetik 35 urtera estrenatua. Misión Imposible. Aldaketak egon dira aldaketa dantza hemen? Ez ezkotik bai eskora ekarri dugu? Auskalo. Bueno, Tom Cruise filtro batzukin oso ondo dago ondina. Zuzena da? Hortxe akatzak. Mission Impossibleen kasuan tartea 29 urtekoa baita, Ramboren kasuan 37 urtekoa, eta Beetlejuicenean berriz 36 urte pasa dira. Hortxe danak. Beste aldean berren dituen Mad Max 45 urteko distantziarekin, eta Alien Romulus pasaden urtean estrenatu baitzen, lehen filmetik 45 urtera gure. Antxonetan Nestor, 300 euro? Bueno, ez dago gaizki. Lehenengo afaritxueia Bai, usaintzen ari gara. Lehenengo afaritxua usaintzen ari gara. 300 eurorekin baina osko zobeto, 1000 eurorekin. Baita ere. Lasaiago. Beti ere. Bai, azken burukoa lasaiago hartzen da. Antxon Nestor, hauetako bi, liburuetan oinarrituta daude. Bai, ez dakit. Bat Indiana Jones igual, baina ez dakit. Bestea... Abenturazko liburu ederra izango litzateke, komiki bat, esate baterako. Zergaitik Bai. ez. Indiana Jones, zuzena da? Hortxe aukerak Ramotan Jurassic Park. Antxonetan Nestor, bikan! 300 euro irabazi ditugu lehen iziko saioan. Martxa baten lehen notak dira hauek. Apa gure txelista, seri organ fin! Bikan!